Egunon, gu gure esperientzia xumea kontatzea gatoz, baina xumea diot abiatu besterik egin ez garelako mundu honetan. 2008tik ona, oso urte gutxi dira, historian, baina bai denbora motz honek eman diguna da benetazko indarra eta sinismena bide honetik goatzela. Nerekin daukat hemen Aitziber Arrugaeta gurekin, udaletxean momentu honetan, proiektu honetan lanean ari dan psikopedagogo bat da, eta nik uste dut bera ere proiektuaren partea danez, hementxe gaude. Nik labur-labur oso denbora gutxi dago eta ez dakit igual gauza asko dauzkagu esateko, ezta? Ni pixka bat kokatu ingo dut gure herria. Batzuk agian Gipuzkoarra zeate, baina kostaldeko baldin bazeate barrukaldea askok eta askok ez duzu ezagutzen. Ordizia Goierri muinean dagoen herri bat da, herri txikia, eremuz motza, nik uste dut Goierri aldeko motzena dela, motxena edo txikiena, baina, momentu honetan 9.000-700 biztanleko herria, 2006tik ona emigrazioaren hartzaile handia, momentu honetan, ikuste dut ditugun migranteak 13% iristen zaizkigula, horre suposatzen duen guztiarekin, hau da, herria bera, herri bezala, herri kultura, herri paisaia, guzti horren aldaketa eta honek berak izan dituen baita ere herritarren arteko harremanetan honek dauzken eragin guztiekin. Era berean, ezin da utzi, aipatu gabe, eskoletan honek daukan baita ere islada. Eta benetan, nik uste dut, dala gai bat oso aintzakotzat hartzekoa. Nola gerturatzen geha gu hiri hezitzailera? Ikusten genuelako badagor esaera bat, ezta, afrikarra dala diote, ezta, aur bat hezitzeko herri osoa behar omen da, ezta, eta egie da gizarteak behar bada leno, heziketan parte gehiago zeukala. Gizartea konplexua bihurtzen joan da heinean, nik uste dut, momentu honetan, eskolari, nolabait, ezarri zaizkiola, heziketa eta instruzio eginkizun guzti hauek, izugarrizko zama. Galdera da, zergatik erretiratu da gizartea heziketa mundutik. Beraz, hau gogoan izan da, pixka bat gerturatzen gehan, nolabait, reflexio baten bidez, udaletxean, zer egin dezake eta zer egin beharko luke herri gobernu batek benetan heziketa nolabait bideratzeko eta herritarrei aukera hezitzaileak eskaintzeko. Eta hortik hurbiltzen gera neurri batean hiri hezitzaileen filosofiaren mundu hontara. Paulo Freireren bidetik eta gero guretzat oso referente potenteak izan ziren 1970ean Bartzelonan egiten dan hiri hezitzaileen karta. Eta hasi ginen azpi-azpitik, gurea zan prozesua. Eta hor jartzen dugu azento guztia. Hasi ginen lehenik, noski, begiztatzen herrian geritun ikastetxeak, kultura eragileak, banakako pertsonak, eta ezta? Eta horiekin hasi ginen, nolabait kontaktuan. Laguntza tekniko bat eskatu genuen, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle batzukin haitu ginen 2 urtetan gai honetan lanean, batipat, talde hauekin, mezuak, filosofiak, konpartitu, erkatu, konparatu, ezagutu, eta iritzi trukaketa bat eginez ibili ginen. Ze, klaro, hasi ginean diskurtso honekin, benetan eskoletatik jaso genuen mezua zan, erne, badator
orain udaletxea eskolaren esitatik salto eginda berriro beste eskainte batekin. Esaten genian, ez. Guk ez dugu gai berri bat ezarri nahi, ez diogu eskolari zama berri bat ezarri nahi. Nahi deguna da zuekin beste modu batea lana egin. Eta ordun, hasi ginen, reflexioak egiten, egin gendun politikoen arteko nolabaiteko reflexioa egin gendun, nola ikusten gintuen teknikok, guk nola ikusten genuen teknikoa, eta hasi ginen pixka bat ikusten baita ere, zegiten do udaletxe batek benetan hor, baliabide horiek eta eskainte horiek herritarrei eman alizateko. Eta topatu genitun, muro asko. Topatu genitun, ulertu nahi ez asko ere bai. Baina esan genuen, bueno, baizu, nik uste dut hemen beti egoten dala, zerbait berria azaltzen danean, beti egoten da resistentzia. Baina resistentzia horrek ez gaitu nolabait mututu behar. Aurre jarraitu behar dugu, proaktiboak izan behar gea. Eta neurri batean, gurekin lanen hasi nahi duten horiekin hasi egingo gea. Eta proaktibitatea, lortu gendun. Eta hasi ginen horrela, talde lanean, lehenengo izan zan, herrian genitun erakunde guztiak, nolabait, elkar jarri. Eta bakoitzak zegiten zon besterik kontatu. Hau da, herri txikia izan arren ere, erakunde pilo bat dago ordizian, eta elkarte pilo bat, baino elkarren berri ez, honek zegiten du, halako batean, honek antolatu du, pilota partidu bat, beste honek ez dakiz zer, beste kau egiten du, baino oso axaletik. Oso axaletik. Eta hori izan zen puntu bat oso importantea. Eta beraiek horrela aitortu dute gainera. Elkar ezagutza hori. Elkar ezagutzatik etorri zen elkar errekonozimentua. Hau da, ni rekonozitzen dut, zuk herriaren alde ze lan egiten aizean. Baina, benetan orain arte, ohartu gabe nengoen, benetan hori baliotsua dela. Horrela, erakunde hauekin bilerak egin, eta esaten dut, berriro esaten dut, guretzat prozesua dela hemen importantea. Eta, hasi ginen, klaro, guzti hau indarrean jartzeko nunbaiten ezur mamitu behar zan. Gai bat behar gendun, gaitegi bat. Eta hiri ezitzaileen eredu horietatik ikusi eta ikasi genuena izan zan, hiri ezitzaileak direla benetan oso marko zabalak. Printzipio batzuk bai, baina oso marko zabala. Eta orduan, egokitu egin behar genuela gure egoerara, gure izaerara eta gure baliabidetara. Eta horrela, hasi ginen, gai batzuk mahai gainean jartzen, bat izan zen eskola, beste izan zen kultura, migrazioare atera zan, euskera, aisialdia, gai pilo bat. Klaro, ikusten genuen, baso hau izugarria zela, eta baso hontan, arbolak soiltzen hasi beharra genuela, eta zentratu pixka bat, gai batean nun denok adostasunetik hasiko ginen, nolabait, gure esperientzia txiki horiek lantzen. Eta halako batean, atera zan, esaten gendun, kultura, bai, danok gehan, nolabait, kultura hartzaile, kultura sortzaile eta kultura emale agian, ezta? Baina, akordio baten bidez, atera zan, halako zea bat, ez? Aisia zergatik ez. Eta aisia aipatu zenean eta adostu zenean, beste galdera bat jarri zitzaigun nolabait mahai gainean, ezta? Eta zan. Eta aisialdian gure herriak nolako eredua du. Eta ikusten genuen, aisialdi eredua genuela gizarteak daukena, puzle bat eginda. Umetxoak alde batetik, gaztetxoak bestaldetik, nerabeak, gazteak, helduak. Hau da, puzlea pieza pilo batez zehatuta, baina elkarri inungo jari hori gabekoa. Orduan, herria puskatuta, herri puskatu bat geneukan, konexioak, koexioak nun sortzen dira. Justu, aixian, asko eta asko,
nun sozializatzen gea? Aixian sozializatzen gea baita ere, eskola formaletik aparte, ezta? Eta ikusi genuen oso importantea zela gure proiektu honek ezaugarri bat izatea, eta zan belaunaldien arteko proiektu bat izan behartzela. Eta belaunaldien arteko proiektu horretan, influitu edo eragin zezaketela ume txikitatik, helduen mundu guztira harrapatu artekoa, ezta? Eta hor, baina, juten gea nolabait hori lantzen, bakoitzak nola ikusten don, ze aportatu dezaken, eta ia iristen gea nolabait, eta elkarrekin zer egin dezakegu. Eta hemen kuestioa hori da. Herria kohesionatu nahi baldin badegu, elkarrekin egin behar ditugu gauzak. Eta elkarrekin egiteko gauza horietan, noski, jun ginen, hemen ikusten dezue diapositibaia ez detela jarraitzen. Hemen ikusten dezue pixka bat, administratiboki urrats batzuk eman behar izaten diela, horrelako proiektuak herrian martxan jarri ahal izateko, ze, prozedura administratiboak bete beharren gaudelako eta. Baina, horrela, hemen ikusten dituzue eredu batzuk, talde lanean, esate baterako, emakumen ordezkarik daude, jubilatun ordezkarik, eskoletako ordezkarik, euskaltegiko aekako jendea, hor diapositiba honetan, ezkerrean dezuten diapositiba horretan, hemen udal langileak dira, hausnarketa egiten ari direnak, eta poliki-poliki, igual salto egingo dugu, bai, aliatu ginen, gure hiri hezitzaile gutuno horretako bilduma, esango genduke, nolabait hori gure referente izan da, nolabaiteko, hemen jarri ditugu 3 eredu, ezta? Eta bat, hiri hezitzailerako eskubidea daukela hiritarrak. Eskubidea dauka. 2, hiriak konpromiso hartu behar do heziketa horretan. Eta 3, hiria pertsonen zerbitzuan jarri behar dugu. Beaz, ia ez gea hitz egiten ari udaletxeetan hainbat eta hainbat azpimarratzen den udaletxeek daude gestioa egiteko. Nik esango nuke gestioa egiteko bai, baino beste zerbaitetarako ere bai. Hau da, gestiok bakarrik ez do pertsona sebetetzen, ez do uzten hiritartasun konzeptua garatzen, eta orduan erraminta hori bitarteko hiek udalak jarri behar ditu herritarren eskura. Eta hau izan da momentu hontan guk iriki dugun ildoa. Bueno, mugarri batzuk baditugu guretzat importanteak izan direnak, beti ere nik uste dut prozeso bat hasten danean beti daudela momentu batzuk, puntu batzuk, klabeak direnak benetan aurrea egiteko eta proiektu horretan bere burua konprometituta ikusten duten horiek benetan indarguneak ere ikusalizateko, ezta? Bueno, alde batetik, komentatu dut, guk laguntza tekniko bat behar izan du genuela, aurreneko urte hauetan, aurrera eramateko hori izan zen mugarri oso importante bat. Eta esan beharra daukat, elkar lan bat oso potentea egin degula, eta ondorenen, urtea pasatu dira, beraiekin 2 urtez lanen haitu ginen, ia bakarrik ibiltzen hasi ginen, eta bakarrik ibiltze horretan, etorri zaiku beste okazio bat, beste une bat oso importantea izan dana guretzat, ezta? Bueno, gure proiektu hau egie da, kanpotik zenbait aztertzaile, aditu eta ikertzaile jarraitzen ari direla, ezta? Eta guretzat oso importantea izan zen, demagun, oain dela urte eta piko, Mun Unibertsitatetik deituak izan ginen, proiektu singular bezala ikusten zutelako gure proiektu hau, eta honen berri ematea ia joangote ginen, ez? Ikasizko jardunalditan ere egon ginen, eta horrek nolabait, eman digu kanpoko begirada hori behintzat ari da, ezta, gure jarraipena egiten, eta guk horri balioa ematen diogu.
Momentu hontan, etorri da beste nolabait guretzat baita ere oso mugarri importante bat, ez? Gu ez genden hiri hezitzaileen mugimenduko kide izateko jaio hasiera batean. Etzan hori gure lehenengo xedea. Xedea, aipatu dut zan, prozesua ondo egin, eta prozesu honek iraunkorra izan zedin, ordizian, edozein dela egonda ere, ardura hauetan, honi nolabaiteko, hori ez, solideza edo indarra ematea. Eta etorri zaigun, Bartzelonako, datorren astean, izango dugun, kongreso, nazioarteko kongresua. Eta gurekin lanean egondako unibertsitateko irakasle batzuk esan ziguten, aizue, horrea jun egin behar da. Eta hori azaldu zitzaigunean esan ziguten, erne, baino hemen baldintza bat bete behar da, alta eman behar da, zera barruan, aizeren barruan. Hori ere beste mugarritxo bat izan da guretzat, ezta? Aigia poliki-poliki nolabait gure esparrua zabaltzen, ez? Eta horri esker, gu ere nolabait beste urrats batzuk edo pauso batzuk ematen bagoatz, ez? Eta, aizken batean, hau dana nola artikulatzen da? Artikulatzen dugu pixka bat, ikastetxek eurek dituzten programa barruko gaiak hartu, eta gai horiek elkarrekin nolabait konpartituz. Jubilatuk, emakumen elkartea, migrazio saila. Hau da, gurea gai batzu die erabateko transversalak. Erabat zehar lerrokoak, gizartea dan bezala, plurala. Eta orduan, jarraitzen duguna da, urtero, 3-4 bat bilera handi egiten ditugu, jendea ez kargatzeko, eta gero, ia sare bat sortu da. Proiektu txiki hau, X proiektua, jozagun. Belaunaldien nolabaiteko edo garai bateko eskola eta gaurko eskola. Zenek egin dezakete, zein jarri daiteke nolai proiektu honen inguruan? Jubilatuk alde batetik, bere burua aurkeztu zuten, eta gure eskola eta gaurko eskola arras desberdina dira. Guk zerbait eskaintzeko eta erakusteko badaukagu, noski baduzuela. Gaurko eskola, ezagutzea alda, behar bada, etxonamonak, umen bila juten direnean, eskolaren atarira, kanpotik ez da, dituzten instalazio deportiboak, eta barruko etxeak ere dotoriak gaur egun, baina benetan barruk nola funtzionatzen duen askotan ez da ezagutzen, ez da? Hor, nik uste dut, esperientzia hori, egiten dan zea bata, esperientzia horrek aukera eman zien gaurko gure gazte hauei ezagutzeko, gerra garaikoa edo eskola, ze tipotako eskola, material bilketa bat egin zuten jubilatuak, material hau nolabait erakutsi egin zuten, ze jakintza gai zituzten zorioneko enziklopedia horretan, ez da? Eta nik uste dut hor, proiektu honek, generazioen arteko proiektu honek gauza on bat daukala. Eta da, badagola gizarte honetan, oraindik gizataldea, benetan, eskolatzeko gaur egun gure gaztek duten aukera izan ez zutenak. Eta gaurko gizartek nik uste dut hori ez dola baloratzen. Orduan hor, nik uste dut gizarte mailan ere gauzak ez dakit oso ondo esplikatu ote ditugun, ez da? Eta hor dauzkagu jubilatuak izugarrizko esperientziakin eta benetan batzutan gizartean baztartuak sentitzen dira. Nik uste dut hori ezin dugula ametitu. Bizitza eskarmentu horiek eta esperientzia horiek bakarrik kontrastatzeko ere gaurkoarekin eta gaurkoa ulertzeko klabek izateko ezin dugu esperientzia hori alboratu. Ezin da alboratu. Eta esan behar dizuet, benetan elkartruke hauek, areto handi batean, Florido pensil ikusita gero, bakoitzak bere aldetik, nolako eztabaida eta nolako esperientziak elkarri nolabait kontatu eta ezagutu izan dituzte. Eta hor konturatu gea gauza batetaz.
gaurko gaztek gure herrian behintzat, eta hau akotatu egiten dut, gure herrian, daukagula momentu honetan arazo txiki bat. Eta da, umek ordu gehiago pasatzen dituzte euren atxonamonekin, aita amekin baino. Komunikazioaren problema izugarria daukeu. Eta atxonamonak zaintza lan hori egiten duten einean, bari dira nolabait gurasok egin beharko luketen paper hori nolabait betetzen. Eta hor ikusten dugu, transmisio horretan gurasok esate baterako gelditzen diela pixka bat lekuz kanpo. Lekuz kanpo. Bueno, hor azaltzen ditugu dauzkagun hainbat eta hainbat ezagitien 18-19 proiektu momentu hontan, Garagune, hau da, sindrome de Downeko eguneko zentrok ere parte hartzen du, eta eredu bezala jarri behar dizut benetan niri zirara garraia egiten zaiten jardunaldi bat, ez? Eta da, egiten dugu nolabaiteko irakurketa dialogiko bat. Eta irakurketa dialogiko horretan, gaia beti izaten da, emakumea, indarkeria, berdintasuna, gai hori hartzen da, eta Garaguneko zentro honek bere barruko zeakinkideekin piktograman bidez lana egiten du liburua irakurtzeko garaian. Eta gero hori eskaini egiten du. Ordun, hemen ari gean nolabait aniztasuna, dibertsitatea gelan, begirazazu nolako bitartekoak sor daitezken. Bueno, nik 5 minutu 3 izango dieia, nik bat gure proposamen edo eskarmentu txiki honen eta xumea honen berri azaltzea guretzat pozgarria izan da alde batetik. 2, esango dut, guk oraindik ez daukagula ikate hoien nolabaiteko ikur hori jarrita, ikusten degulako jungo gehala, poliki-poliki jungo geha, ze hor bitarte hortan eztabaida asko behar dugu nolabait eta korapilo asko askatu behar ditugu. Baina gauza bat neusek esan duena gustatu zait eta azpimarratu egin nahi dut. Eskolaren hesiak apurtu egin behar diela. Eskolak ezin do pentsatu 4 paretan barruan bakarrik egin dezakenik guztia. Eta nik ikusten dut eskoletan oraindik hesi horiek apurtzeko bildurra handiak daudela. Irakaslegoa oso lotua ikusten dut oraindik urteko kurrikulumeta, hau nola egin, zer egin, baino bai hau. Orduan hor, nik uste dut, administrazio mailan ere reflexio batzuk egin beharko liratekela, ezta? Baina dena den, nik esan behar daukat, niretzat Paulo Freire nire maisua da guzti honetan, eta, heziketaren alde, ez eskolak bakarrik, herrik ere bai, eta elkarrekin egin behar dugula nolabait gizarte berri hau. Jarriko dugu bideo txiki bat egin dugu, eta zati txiki bat jarriko dugu bideo horrena. Arteko elkarbizitza beste landu. Hau ez da egun batetik. Hezkuntza ez da eskolara mugatzen.
Partaide guztiok elkarlanean helburu berdinan lan egiten dugu. ¿Qué les queda por probar a los jóvenes en este mundo de paciencia y stop? Solo graffiti, rock, escepticismo. También les queda no decir amén, no dejar que les Adin guztietako pertsonen etengabeko prestakuntza bultzatzen du. hacen una historia. Tenía lágrimas en los ojos. ¿Te has hecho daño? Tiene una fuerza ahí. Me dio mucha pena y asco. Me ha parecido muy duro. Ya, pero es que se siente culpable. A Sofía se le cortaron las piernas. Solo manda sobre la cabeza. Quería ser invisible. No se quitó la manta hasta que estaba completamente pegado. Erabakitzeak eta parte hartzeak funtsezko papela jokatzen du. No. Ella sufrió muchísimo la violencia. Herritar eta erakunde guztia dira, eragileak, hezitzaileak eta hartzaileak. Herri bizia nahi dugu. Hau da, inor arrotz sentitu gabe eta ezberdinen arteko aberastasunak pertsona eta herri bezala hobeak egingo gaituena. Ez dakit inork galderatxorik edo baldin badauka, eta bestela, mila esker entzuteagatik. Eta nik, hemen aprobetxatu nahi dut, Josi Sierra hemen dagoela, eta aspaldiko ezaguna dut, bezutxo bat eman diot, partikularki, baino, iruditzen zait, gaur hemen bildutako jenden artean, nabaitu dut irakaslegoa dela, batipat nagusi izta. Eta iruditzen zait, alde batetik, benetan, teknologia tsunami bat bezala etorri dela, gizartean batzuk azkartxago, baino beste batzuk karakolaren abiadan behar bada, eta nik uste dut hemen administrazioak zerresan handia daukala guzti honetan, ez bakarrik hezkuntza reglatuan, baitaren nolabait ez reglatuan, eta etengabeko bizitzan zehar etengabeko formazioan ere. Eta ez dakit beti ibili beharko tegean, dirun murrizketen aitzakian, baina iruditzen zait ailegatu dela momentua non instituzioetan oso ondo bereiztu behar dela zer dan estrategikoa eta zer ez. Bai. Belen, nik galdera bat neukan. Begira, uste, duela bizpahiru urte edo okerrezpanago irekizela halako parte hartze prozesu bat edo uste, izan zela unibertsitateko ikasleekin eta Ordiziako herritarrek ere parte hartu zutela, Lanbide Heziketako ikasleek ere bai. Ordiziako herri antzokiari erabilera berriak emateko edo parte hartze prozesu bat egon zela. Jakin nahiko nuke ze emaitza eman dituen horrek edo zertan den hori. Bai, hala da. Hori momentu honetan, behi da, inpas momentu batean dago, berriro berrartzeko gaude. Tarte hortan egin ditu udalak etxeko lan batzuk, behar bada espazio hori espazio kultural bat edo bilakatzeko nolabait egin behartzien, egin beharko ditun edo egin beharko diran inbertsio horiek benetan izua ematen digute, ez da? Baina zenbait ate jo ondorenen ikusi dugu, momentu honetan, diru bila ezin deula toki askotara jo, eta berriro gea nolabait gai horri heldu, eta jarraipena egiteko, ezta? Eta momentu honetan, hile honetan, hilen 28, hain justu, bilduko gea berriro kultur batzordea eta gero deialdiak irikiak izaten dira, edo zein joan daiteke, eta gaina nik uste dut aurrekoan egin genuen bezala, guk ikusten duguna da, benetan kultura begirada desberdinez eraikitzen joan behar degula, ezta? Eta bai prozesu hau eta herria nolabait eraiki egiten nahi, eraikitzen nahi. Eta eraikitzeko nik uste behar diela begirada, proposamen, mezu, interes
eta norabide desberdinak, ez? Eta orduan, pixka bat esaten dizut, ez? Hor egon da pixka bat izoz gailuan, ez nizuk esango, baino bai, ia urtebete egon da oso motel, oso motel. Eta bien bitarte hortan, egin behar izan ditugu, foru aldundiarekin harremanetan jarri, ikusteko gure etxe hori katalogatuta zegoen ala ez, katalogatuta baldin bat zegoen interventzioko garaian zen mugak izango ditugun, hori nola soslaitu daiteken, aldi berean baita ere arkitektoen kolegioarekin ere harremanetan jarri gea. Orduan, eta gero, gauza guzti horiek pixka bat, hoien berri edo hori bideratzen gabiltzan bitarte hontan, instituzio batetik ere esan zaigu, ez da, hasi lanean, eta ia proiektu bat behintzat zehatzen hasi, ez da, egiten hasi. Herritarrekin egin nahi dugu proiektu hori, eta, espero deu, luze ezpada, urrengo legealdian behintzat hori ez urmamituta ikustea. Belen, nirea ez da galdera, baina aspaldiko lankide hoiak eta ezaguna garenez, nik entzun egin dut, saiatuko naiz transmititzen eta goiko esfera hoietara helarazten zure mezua, baina hala ere ordizi badak non dagoen eta hurbilduko natzaizue gonbidatzen duzuenean, gustora gainera. Gonbitea, ia dauneko egina daukazu, Josi, nahi dezuenean etorri. Inork ezpadaki ere esango dut, duela 30 urte lankide izan ginela, eta oraintxe ere peskiza honetan jarraituko dugu elkarlanean. Hori da, kontatu bai. berekin. Hezkuntza munduak nik uste eta berestasuna handia ematen dula.